Ez dut diegu zurrik esango, nik neuretzat idazten dut. Lehen esan doztie idazle moduen bastakize ibilbide eginda dakotela, sarizek dizelata, aipamenak dizelata. Nik ez dut ez dut diegu itzen horreri danari eta eskerronen sartzen dut ez. Eta konturetu naz, bai, apostu handiz ekin dotezela idazten jarraitzeko, nire denpora dana idazten segiteko. Bai, importantiena ez da, nik neuretzat idazten doz, bidot, behar dot. Gero, ba, ereineko jaunandrieri pasan otzoien testuek, poemak eta eta bueno, ba, eskerron dana, ez da, euren apoio egaitzik, euren persona izateko modu egaitzik, beste zeren ganetik. Ulertu daudie, irakurketa benetan hon batein zauien poeman inguruen. Poema ez dizen poeman inguruen, itziko ezta zui esaten, mesedez. Honek ez baiti ez poemak. Eta, bueno, ba, eurek sinestu inzauien igan eta testu honengan eta holantzik urten da. Holantzik urten da. Urte bete pasata, ontze dela urte betean barruen egon nintzen. Akordaten nahi isa hilda liburu egaitzik zilarrezko Euskadi saria emondoztienien hementze bertan egon nintzela, baitze baltzez jantzitze. Eta nire alguen James Rhodes egon zan, instrumental liburu egaitzik premio Euskadi de Plata jaso zauen. Eta egon ginen, mano a mano bizok berbetan, bakoitza beran hizkuntzen, bakoitza beren esperientzi zen inguruen, beran bizi zen inguruen, bai ebizek, alabizek, markakaz, ezta? Besuen markak, autolesinuekaz, bizotzien markak, arimen markak, eta bai, bueno, urte bete pasada. Urte bete pasada, eta orain ez dut sentiten maindire latzaren mine. Sentiten dut zetasko zetien lastana. Eta horregaitzik erabaki nauen Iñakiri eta Inaseri bialtzien nire poemak. Naiz eta zakin eziela poemak, naiz eta zakin eziela ezer, eta ez. Bai, eurek erakutzi hostie badauela zo ezer, ez da? Ontze konmentaten egon nahien nien akordanaz, eta gureko neuke kontaba, eskaintza ikusiko dozuien moduen oraingo honetan neure burueri idatzi dut. Uste dut merezi dutela urte bete handi kanpo eta zuen aurrien esateko ba hau benetako edala, ezta? Hau autentiko eda eta hau autentikoa da eta hasiera-hasieran, barkatu behar zu, ez hola eta gaine hauek ez daude niri entzuteko eta zigatzen da zu hitz egiteko, baina autentikoa da horreatik, lehen esaten un zentzuan alegia ez da hitza jartzen diozun zeari egitate horri, ez bete-betean harrapatzen duzulako, ez da horreatik da egia, testu engainatzen, ez da horra gertzen dena, ez da. Alegia, pues hori, ez, literatura, ez zabiltzala literatura egiten, ez, komilar artean, ez da, da beste zerbait, ez. Bai.